Gaurko egunean, elkarlanean aritzen diren Atarrabiako 3 lagun ezagutuko ditugu. Hasteko, Puntuta Koma musikariak bere proiektuaren hastapena erakutsiko digu. Eta ondoren, Nasker emakumeen musika taldea ezagutzeko parada izanen dugu. Ni Asier Etxeberria naiz, Atarrabiakoa izatez, momentu honetan Puntuta Koma izenarekin nabil. Eta tira, musika egiten nabil aspalditik, 12 urtetatik praktikamente. Hainbat taldetan ibili izan naiz, batez ere Iruña herrian, bai, eta momentu honetan proiektu horrez gain baitut beste pare bat talde. Tira, 12 urteekin jasen nintzen pixkat musikan sartzen, bai, gitarrarekin, neukan ideiarik. Eta nire kabuz ikasten hasi nintzen, bai, hasiera batean gitarra kutre batekin, dozeinek bezala. Eta, gutxinaka ja nintzen talde desberrietan sartzen, beste proiektu batzuk sortzen. Hasiera batean Bombatu taldearekin hasi nintzen, bai, ginen kuadriako batzuk, punk talde baten genuenan, nik uste dute gutako asko horrela hasi garela, bai. Eta tira, horrekin egondu nintzen, 5 edo 6 urteak arte, bai, orduan erabaki hartu nen talde hori uzteko, eta ja jarri nintzen beste batekin, Oskaitz. Orduan punketi pasa nintzen eskara, bai, aldatzagatik. Eta, tira, horrego nintzen ere Bizpahiru urtez, bai. Eta ordutik aurrera, bai hasi nintzela ja unibertsitatean sartzean Gabezin taldearekin, ordutik bertan jotzen nabil, bai, Gabezin erromeria. Da, bastakit nik esango nuke dela, ibilbide irmoena izan duen taldea, bai. Eta horrez gain, erromeriatik pixkat ateratzeko ere egondu izan naiz Nagaredama, Kizama eta orain Ezkutu taldean, bai ere. Hardcore edo punkore estiloak nahasten dituen talde bat. Eta tira, 2020an hasi nintzen Puntuta Komarekin. Egia esan da, pandemia bete-betean izan zen, bai. Hainbat ideia nituen buruan, nekien oso ongi nola man forma horri, baina nahi nuela kaleratu eta gizarteratu, bai. Azkenan bazen, barruan neukan zeozer hori agendarekin partekatzeko, bai. Hasiera batean hasi nintzen proiektu musikal gisa, bai, nintzen kantatzen hasi, bai, enokan beharrik ere, eta gitarrarekin, baxuarekin, eta gero programatutako bateria elektronikoen bitartez, manion forma eta lortu nen 4 kantako diska txiki bat, EP txiki bat. Nire etxean grabatu nuena, bai, tira, kutremente, izan nuen bezala, baina tira, kalitateari kaso handirik egin gabe, horrekin ekin nion. Ez zuen eztanda handirik izan, bai, ez zuen oihartzunik izan apenas, bakarrik Atarrabian, denbora labur batez jendeak entzun izan zuen, pixkatxo bat, tira, lortu honen azkenean lagun batzuen bitartez kontzertu bat ematea, baina ordutik aurrera nahiko, ez dakit, baretuta egon nintzen, bai, nuen ezer gehiago zabaldu orain arte, baina gutxinaka ja nintzen kantak sortzen. Orduan, lehengo diska baizela gehiago, ez dakit nola esan, esperimentala, enuke jakingo ez da estilo ere definitzen. Baina, azkeneko urtean bai saiatu izan naizela forma baten, eta lortzen zeozer pixka kaineroagoa, bai rock alternatiboa, eta pop rockan hasten, funk, toke txiki batzuekin, bai. Eta, tira, hor, bai sumatzen nola faltan zeozer sartzeko, bai. Ez dakit, musika bakarrik ongi dago, bai, eta egia esan da talde erreferente asko ditut, bai, musikala direnak, ez dakit, Rukula edo Sofa taldea, bai. Baina bai sumatzen nola falta letra bat sartzeko. Eta, momentu horretan, justo kuadrillako pare bat, bai, hasi ziren Nasker taldearekin, bai, Karmele eta Ainoa. Zuzenan ikusi nituenean flipatu nuen, egia esan da oso ongi koordinatzen dira artean, zuzeneko polita daukate, ez dakit.
Eta enuen askorik dudatu, komentatu nien, bai, proposatu nien proiektu hau hasteko, eta bueno, horrela sortu zen kolaborazio txiki hau. Musika afizioa datorkit, ez dakit nondi datorkit egia esan da. Etxean ez da inor musikaria izan, eta ez diate inkulkatu estilo konkretu bat edo ez. Besterik gabe hasi nintzen musika mota desberdinak entzuten, bai? Talde desberdinak, bai Euskal Herrikoak, hasiera batean ez dakit gogoratzen dut Akatu taldean niretzako izan zela referentetako bat, bai? Eta gero, bueno, betikoak, La Polla Records, Eskorbuto, hortik hasi nintzen, eta gero kanpora begira, gehiago igual skate punka, Milen Colin edo Blink-182, bai, olako taldeak. Eta 12 urterekin gogoratzen dut, Atarreko Gaztelekuan aukera izan nuela, bai, pixkat gitarra ikasten hasteko, bai. Baina besterik gabe, lau kantarak utzi zizkiguten, bai, eta uste dut egon du nintzela urte bat edo. Hortik aurrera ja utzi nion, baina argi neukan jarraitu nahi nuela gitarrarekin, orduan gutxinaka hasi nintzen kaina ematen, bai, gero ez da gehiago jotzen. Heldu zen momentu bat, ja pixkat horrerago pare bat urtez egon nintzela irakasle batekin, bai, eta horrek asko erakutsi zidan. Baina praktikamente nire ibilbidea izan da autodidakta, esango nuke. Musika sortzeko gakoa dela aniztasuna, bai, musika aniztasuna eta 10.000 talde entzutea, praktikamente. Bai, azkenan esponja gara, orduan nire hortan ibili izan naiz. Eta momentu honetan, ez dakit, nire referenteak asko dira, bai, baino nik esango nuke diska, pare bat kanta hauek, bai, argitaratu berri ditugunak, influentzia daukatela asko Red Hot Chili Peppersengan, bai. Gero Gorillaz taldeare, The Death Pirates eta badakit Ainhoa eta Karmele baituztela beste referente batzu, bai, eta azkenan egon da horrelako nasketa edo mix bat. Baina behintzat horiek dira nire erreferenteak, bai, momentu honetan. Musika praktikamente gelatik sortzen dut. Nire gela, bai, edo nire etxea da nire konfort eremua, bai. Momentu honetan sorkuntzarako ere ez dakit diseinututa dago, bai, esango genuke. Eta egia da, ez dakit, sentsibilitate handiagoa daukadala musikarengatik, bai, letrengatik baino. Bai, beraz, nire ideia gehienak normalan hasten dira riff batetik edo erritmo konkretu batetik, bai. Ene zentratzen bakarrik gitarran, bai, saiatzen ez nolabiteko zentzua ematen, bai, guztiari dena izan dadin, ba, ez dakit, kontzeptu bat tenpean sortutako, bai, kanta edo proiektu bat. Eta batira igual hasten ez gitarra jotzen, bai, riff bat okurritzen zait, eta horren gainean jaten ez gauzak eraikitzen. Bai, bazakit, basua sartzen dio derrepente, gero ritmo batzu sartzen dizkiot, ematen diot osotasuna, bai, ematen diot forma. Eta ja hortik aurrera normalan egiten dudana da, bale, musika daukat, definituta dago, zer transmititzen dit honek. Bai, zerri buruz hitz egin dezaket. Jende asko kontrako egiten du, bai, lehenengo letratera eta musika jarri, baina ni normalan alderantziz ibiltzen naiz. Eta horren arabera hasten naiz ideiak ateratzen.
bai. Eta, bueno, gutxinaka forma ematen diot letra bate. Ainhoa eta Karmelerekin prozesua antzekoa izan dare, bai, nik proiektuan parte hartzea proposatu nienean, ja kantak osatuak nituen, praktikamente, bai. Eta egon ginen nire etxean, kaina batzuk hartu genituen, eta zene, zer transmititzen digu honek, bai, guazen ez dakit brainstorming moduko bat egitera. Hasi ginen ideiak ateratzen, eta basandakoa gutxinaka lotu nituen, bai, aritu genituen, eta hortik atera dira bi kantak. Klitxetan erori gabe, bai, eroriko naiz. Niretzako azkenean musika da ez dakit askatasuna, bai, edo nire emozioak helarazteko modu bat, bai, baita ere kanalizatzeko. Artea denean nik uste dute sortzaile guztiok, bai, edo gehienok horretarako daukagula. Baina nik argi daukadana da, ez daukala, momentu honetan ez daukat inolako aspiraziorik, ez dakit nuke ez dut buruan izatea puto makina bat, bai, emate dituna 50 kontzertu urtean. Ez da ere ekonomikoa, bai, de hecho nik uste dut, bazakit, musikarioi prekariook, bai, gehiena, behintzat, guretzako gastua dau, bai, da, gastu egin bertxo bat. Azkenean, musikari prekarioak ala ibiltzen dira, bai, momentu honetan haientzat ez da, guretzat ez da, inolako diru sarrerari, bai, ez digu ematen diru sarrerari, izaten da gastu bat normalean, bai, behintzat inbertsio bat. Beraz, niretzako momentu honetan musika da, bazakit, bizia ematen diana, bai. Galaren binomioan salatu nau, gaua maitale izan nuen, baina kres bueltatu da, urtean behineko lagun mina, bineko gozokia, larun gozo bizia. Oea berriz egin gabe, zorua kuleroz josia, altzerdi bikirik gabe, kolonia usain bitxia. Etxetik ateratan dokazean, oso laguna zain daukat, kaleko igo gailuak, monologo gaikarriak, norezean nabil nire zu, kontzientenean non bukatu jakin gabe. Ez du non tropikorik naiz, aldiz itzuliko naiz. Momentu honetan azpimarratu beharko banitu pare bat momentu kutxun, izango lirateke alde batetik igual izan dako aurreneko kontzertua, bai? Izan zen Atarrabeko gaztelekuan, izan zen superkutrea. Gure, 12 edo 13 urterekin, bai? Baina tira izan zen aurreneko esperientzia holtza edo ez holtzaren gainean, zelurrean izan zen. Eta gero beste alde batetik, nik uste dut nire momentu bernetariko bat dela, izan dela, orain bai, nire, bastakit, kantak bai, estudio batean grabatu ahal izan ditudanean, bai. Aurreneko EPA esan bezala etxean grabatu nuen, bai, eta ongi egon zen, baina ez da iguala, bai. Momentu horretan estudioan zaude, profesional batekin, bai, gomendatzen dizuna, eta gutxiraka ikuste duzu nola forma hartzen doan, bai. Orduan, niretzako hori izan da momentazo bat. Nire amets bat izango litzateke hiltzea musika sortzen jarraitzen. Alegia, ez ustea inoiz musika egiteari. Ainhoa naiz, Atarraiako naiz eta 24 urte ditut. Ni Nerea naiz, Atarraiakoa baita ere, eta Karmele Jaione eta Aritzekin batera Nasker taldea osatzen dugu. Nik bateria jotzen dut.
nik gitarra eta abesten dut ere bai. Karmele da abeslari printzipala, Aritz basu jolea eta Jaione teklatua jotzen duena. Basu jolea bilatzen ari ginela, ezagutu genuen Aritz. Mendillorrikoa dela eta horrela sortu genuen taldetxo bat. Atarrabiako jaietako osteguneko pintxopotean dela pintxopote feminista delakoa jotzeko. Eta orduan bertsio batzuk jo nahi genituen, tematika feminista zutenak edo gutxienez emakume abeslarien abestiak eta hori kontzertu hori egin genuen eta hortik aurrera jarraitu izan dugu kontzertuak egiten. Aula, errealitate kolpea probatu zan, aurrera egiteko ezinbestekoa da, ezinbestekoa, ez da inbestekoa. Zulotik ateratzen, naizen bakoitzean, beldurrek naute, kontrolpean. Zen, emakumeok idatzitako abestiak edo letra feminista zuten abestiak jotzea, baina bai sartuta pop rock generoan edo post-punk, ez? Bueno. Ez dakigu oso ongi nola, esan zein den gure generoa, ze azkenean bertsoak dira ezberdinak eta eman genion lehentasuna emakumeon gaiari generoari baino. Eta, uste dugu erantzuna da pop rock generoa, baina ez dago zehaztuta. Bai, bertsionatu ditugun taldeak beti sartzen dituzte indie kategorian, indie da oso zabala, baina, bai. Jo dugu Belakoren bertsio bat, Izaro ere bai jo izan dugu, Izaro, Belako, El mató a un policía motorizado, direla talde argentinar bat, El columpio asesinoren Toro ere jo dugu, Zeamaiz, J. Martinak du Anariren bertsio bat eta guk J. Martina bertsionatu dugu, J. Martina eta Anari eta Jofe baita ere. Jofe ere bai, Jofe dela gure Atarraiako bizilaguna eta Joferen bertso bat egin dugu, oso desberdina, baina jendari asko gustatzen zaiona. Esan dugunez, bertsoak jo izan ditugu, baina abestiak idatzen nahi ditugu orain. Lehenengo aia dugu idatzia, pare bat kontzertutan jo izan dugu, gure lagunek ezagutzen dugu, ezagutzen dute eta gurekin abesten dute jotzen dugunean. Eta abesti hori, lehenengo euskeraz da, euskeraz idatzen nahi dugulako printzipioz, bestela inglesez edo gaztelaniaz ateratzen bada, ez dago arazorik izango, baina hori, lehen abesti hori euskeraz ateratzen, eta nola? Bai. Ez genuen nahi lehenengo abestia amodiozko abesti bat izatea, eta idatzi genuen adiskidetasunaren inguruan edo zure bizitzan zer ezagutzen dituzun pertsonak, baino ja ez dira lagunak, baino zerbait eman dizute ez bizitzan. Eta hori idatzi genuen, ze kuadrien edo adiskideen arteko harremanen inguruko elkarrizketa bat izan genuen, eta esan genuen. Probatuko dugu, zer moduz. Eta beste taldekidei gustatu zitzaien, idatzen genuen Ainoak eta nik elkarrekin, eta hortik behin letra izan da, guztion artean egin genuen ez musika edo instrumentala.
Atarraiako kontzertu horretarako behar genuela izen bat, ez genuen denborarik ja pentsatzeko, atera behar genuelako kartela. Eta pues, nerea zegoen Burlatako jaietan goizeko 3 edo, eta esan zuen, pues, azkenean pues, nesken talde bat sortzen ari ginen esan zuen, deitzen bagara naske, osea neska baina bi bokalak aldatzen, edo elkar banatzen, eta Karmelek esan zuen, bale, baina X eta R-erekin, Karmele delako oso moderna, eta orduan nasker geratu zen, eta pues hasieran pixka atarra egiten zitzaigun, baina orain gustatzen zaigu. Erabaki hori hartu genuen, emakumeon gaiaren inguruan musika egitea, batez ere egun feministan jo behar genuelako, eta nahi genuen hori mantendu, baina baitaren ikuste garrantzitsua dela jotzen ditugun abesti asko gure lagunek ez dituzte ezagutu guk jo arte, eta erakustea badaudela letra feministak edo emakumeon abestiak txonetan jo aldirenak, ze batzutan arraroa egiten zaigu. Bai, arraroa edo azkenean ez daude, ez ditugu hainbeste talde ikusi edo gure referenteak txozetan ikusten dituzun referenteak igual ez daude emakumezkoak hainbeste, eta azkenean gure ahotsak neskenak dira. Orduan, neska batek abesten dituen abestiak askoz erosoagoak dira normalean bertsionatzeko, eta horrela bota dugu aurrera, eta idazten ditugun abestiak igual ez dira bereziki tematika horren inguruan joango, baina gure bizipenen inguruan joango dira, eta emakumeak garenez, hori gertatuko da naturalki. Nik esango duke alde batetik izan dugula oso harrera ona, ze txosnetan dauden txosnetan edo deitu gaituzten lekuetan daude eragile batzuk dutena pixko bat ere problematika hori buruan talde guztietan mutilak daude, musikariak mutilak dira, ez daude hainbeste neska eszenatokiaren gainean, eta orduan bai deitu gaituzte asko, eta ni gutxienez horregatik nago oso eskertua. Baina gero beste alde batetik zerbaitengatik ez daude neskak eszenatokiaren gainean, eta zaila da bereziki erreferenteak izan ez dituzulako zu gero eszenatokira igotzea. Ulertzen pixka hori, eta gainera sortua dagoena eta eszenatokian dagoen jendea, soinu teknikariak eta hori guztian, normalean dira gizonak, eta orduan da pixko bat, en plan, nos estamos haciendo un hueco, tal, baina hori, zaila den enean ere, jendeak laguntzen dizu pilo bat, eta hori buruan duten ikuste. Niri pertsonalki eman dit kriston ilusioa, ze hori, lehenengo eman dizkit lagun oso onak, ze azkenean nire adibidez ezagutzen nuen txikiak ginenetik, baina biztaz, ze joan gara ikastola berdinena, eta orain ezagutu gara ongi, eta izin ditugu bizipen oso divertigarriak. Geratzen garen entzaiatzeko pasetzen dugu super ongi, edo gero hori elkarrizketa bat, pizko bat hor profunda dugunean, abesti bat idatzea dugu, da oso divertigarria eta oso realizador, no? Bai. Nik uste orain bostok ari garela disfrutatzen, ez da zerbait presiopean egiten ari garena, eta momentuz da divertigarria, ez pixkat informala, hori baita ere laguntzen duela. Lagunak gara hori betidanik ezagutzen dugu elkar, herritik gutxienez, eta baitaren ikuste egunerokotasunetik eskapatzeko modu bat, ez? Nazkera, azkenean musika egiten dugu, hori beti positiboa dela, ez? Eta gure artean harreman ona izan da, gaina sentitzen dugura transmititzeko modu bat da. Askotan kostatzen zaigula hori transmititzea eta modu positibo bat da. Nik uste musikak
Arteak bezala, azkenean da arte forma bat, musikak eman aldizu zure sentimenduak sentitzeko modu bat, edo hoiei buruz hitz egiteko modu bat, beste pertsona batengan sentimendu horiek ulertzeko modu bat, eta ere, festa, dantza, eske negar egitea, baina ere bai superpozik egotea, osea, musika da, hori, bizipenak intentsifikatzeko modu bat, nire ustez. Bai. Nik esango nuke, oraingoz, idatzi dugun ez abesti bat, abesti horrek ekarri dizkiegun bizipenak, hori, abesti hori idatzi genuen biak. Egun batean lagunei buruz, eta kuadriei buruz, eta horrelako gauzei buruz hitz egiten, eta gero, horitzen naiz, aintzina tabernan, hori abesten, nire lagunak nire aurrean zeudela, eta beti esaten dugu, gaur emozionatu naiz ezak izerrez. Pues hori, esango nuke bide lagun gure lehenengo abestia. Oraindik grabatu ez dagoena, jotzen dugunean, sortzen den zeozer hori. Bai, azkenean delako gurea, ez? Bai. Osea, beste abestiak interpretatu aldituzu, baina ez duzu horren beste sentitzen edo publikoan eragiten duzuna nabarmentzen. Eta gure abestiarekin bai, eta oso pozik gaude. Nik esango nuke diska bat ateratzea. Bai, azkenean, igual txikitan pentsatzen duzu, atortxurroken jotzea edo ez dakit non oso handia del toki batean jotzea, baina orain ja pentsatzen dut, diska bat ateratzea eta ja, en plan, begira, gure diska, eta Argurekin gura zenduten mundu honetan, presnago noiz bai desagertzeko bidean. Norezean nabil nire subkontzientenean non bukatu jakin gabe. Ez dut non tropikorik naiz, aldiz itzuliko naiz. Norezean nabil nire subkontzientenean non bukatu jakin gabe. Ez bazazue esnatu nire gauz itzuliko naiz.